Lara eta Malenak esplikatuko dute semaneria behar dugu. Txanpan edo bidezko kontxo bat, paritu bat, Erakutsi. botella bat izku. Oain, Gabriel eta Martinek egingo dute nola. Lehenengo, paritu bat hartzezu. Hemen, zulotxoan, sartutuzu. Eta gero, tenedorian beraka, baina sartuta. Iraketan izaigu funtzionak espera dugu bakai. Wow! Ja. Dago como bakoitza justo dago beste bakoitzaren bestalian eta orduan egiteu oreka mantentzea edo horako zuzan. Eguruan hobeto ateratzen da baina. Konpensatu ditu pisuak, ezta? Bai. Eta kortzua makila erdian da honez, orduan ere bai duratzen, ez dela izan duratuko. Eta erori eskina jatzen bali nahi. Alde batetik iteu, nik uste, konpensatu, bi indarrak, eta eraberian, pisu bat iteu beraka, kortxotik beraka tiratzen pisu horrek berak ere, indar horrek... Geratzeko tente eta geldik, eta hola izan du hori eta Primeran,